Unai Rementeriak Bizkaiko aldun nagusiak Arratsuko Zuhiltzaileen parkearen instalazio berriak inauguratu ditu. Parke horretatik 21 udalerri hartatuko dira eta horietan 56.300 biztanle inguru bizi dira. Inaugurazio ekitaldian ibilaldia egin dute instalazio berriak ezagutzeko eta amaitzeko 2 zisterna kamioik hornitutako ur arku batekin instalazioen bataio simbolikoa eginda. Parke berria Barrutia osoan dago, 2228 errepidaren ondoan. Instalazio berri hau orain arte erabili izan dan Gernikako parkea ordezkatzen du. Parke hori Bizkaiko Foru Aldundiko Zuhiltzaileen zerbitzuak martxan jarri zuen lehen 3 parkeetako bat izan zen. Bere momentuen esan gendun, aldunditik, parke batzuk hobetuko genduzela, eta dudarik ez geneukan Gernikeko parkie zelan zegoen eta beraz Arratsuko parke hau egin behar gendule, berbie esan gendun, eta berbak orain errealitate bihurtu dire. Hori da, dudari barik, sinisgarritasun behar hori, herritarrekoko sinisgarritasun behar hori ezinbestekoa da, ganera hemen arduradun publiko eurrien esatea ere, ezta? Busturialdean zema bizi gara, badakizue, 56.300 hortik ibiliko gara, 56.300 biztanle, neu barne eta zuok barne. Eta biztanle guztizentzako bere segurtasune bermatzeko, garantizetzako eta Busturialdeko ondasunen bermea hori eukiteko izango da parke hau eta parke honetan lanien arituko diren zerbitzu publikoko gure zuhiltzaileek. Arratsuko parke berria 6.150 metro karatuko lursail baten gainean dago eraikita eta eraikuntza berriak horietatik 2.100 hartzen ditu. Eraikin nagusiak 1.750 metro karatu erabilgarri ditu eta 2 solairutan banatuta dago administrazio, bizitegi eta kirol erabileretako. Aurreko eraikin honi atxikita, beste eraikin batean parkearen hornidura osatzen duten ibilgailuak eta ekipamendu eta tresnentzako biltegi bat duen garajea dago. Beste alde batetik, entrenamendu eta maniobra eremu bat dago eta beheko solairu eta beste 5 solairuko ariketa dorre bat du. Langilei dagokienez, Arratsuko Zuhiltzaile parke berriak Gernikako parkean lan egiten zuen lantalde bera izango du. 6 kabo, 30 zuhiltzaile eta 2 sargentu, Uriosteko Parke Zentraleko zonako buruzagi batek koordinatuta.